Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Galdera ireki batekin heldu da 24. korrika Bilbora, barne ariketa egiteko garaia izango da 12. egun hau eta datozen 12. guzti hoiek 25. korrikaldu bitartean. AEKak antolaturiko lasterketak altxatutako euskararen aldeko olatuak Bilboko kaleak bete ditu, ordu aldaketaren egunean bertan, hotzarekin eta uripean baina betiko irudi ederrak utziz. 7 gaztek idatzi duten lekukoaren mezu ere utzi du korrikak airean euskarak herri hau eman digula oroitzeko eta baita ere milaka euskaltzaleren irudi indartsuena ere. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuliok euskaraz ekin egiten da, baina izatea ez da, edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan borrokan. Esan zuen Oiar Inurri eta Gasteiztarrak, Oian Arana Eskoriatzarrak, Helene Mengiu, Txinan jaiotako Barakaldarrak, Beñat Josue, Tuterarrak, Aitzol Gilde San Vicente Endaiarrak, Salbat Alzugarai Urepeldarrak eta Leire Kasmaju Soutarrak. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure hegiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Bain zuzen, ordezkari politikoei ere zuzendu zaie AEK amaiera ekitaldian oroitarazteko euskararen etorkizuna ezin dela boronte hutsaren eskuetan utzi. Ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi. Euskara eguneroko erabaki bat da. Egunero hartzen dugun hautua, egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragileena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Eguneko beste protagonistak ere, Laso eta Albizu nagusi historiarako final batean Altuna eta Ezkurdia 22-16 garaitu dituzte. Hasierako orekaren ondoren Urdinek partida apurtu eta txapelketako bikote onena direla berretsi dute. Albizu izan da partidako izarra eta beren txapela jantzi du. EITBek bildu ditu bere adierazpenak. 15-16 urte eta gero txapela burun ikarri guztua ez, disfrutatzen jakinde baina partidu hasieratik partidun sartuta, horregi da kale batzuk egin ditutela, baina nahiek laundu dit, egi da, baitote bezala, txapeleta guztin bezala funtziono dela eta oso guztua. Lasok berriz 3 espezialitatetan irabazita leku hartu du Olinpoan. Geure mugetatik kanpo berriz, Pakistanen negoziaketak martxan jartzea hitz egiten ari dela Ameriketako Estatu Batuekin esan du Iranek, baina bien bitartean Pentagonoan Iran lurrez erasotzeko operazioa prestatzen dabil. The Washington Post egunkaria kaleratu berri du Pentagonoa aste batzuetako lurreko operazio militarra ari dela prestatzen, baina Trump aukera guztiak aztertzen ari dela. Indar bereziak sartzen ari da prestatzen Ameriketako Estatu Batuetako armada, baina ez lurralde osoaren okupazioa beste leku batzuetan egin zuen moduan. 3.500 soldadu bidali dituzte eskualde hartara, eta Pentagonoa beste 10.000 militar bidaltzea aztertzen ari da. Iranen kontrako Israelek eta Ameriketako Estatu Batuek gerra hasi zutenetik, Bahreinen 10 musulman Xi atxilotu dituzte. Bertako gobernuak dio Ameriketako Estatu Batuen aurkako kontrako erasoak ospatzeatik, ala guardi iraultzailearen aldeko jarrera izateagatik atzeman dituztela. Eta xiberotarrak dira, aurtengo mus txapeldunak Bixintxo, Etxegoinberri eta Patrik Lusto urdinabertarrek jantzi dute 27. mus txapelketako txapela Amasa Bilagonako finalean.
Txapeldun ordeak Etxarri Aranazko, Xabier Mauleon eta Ian Ansotegi gazteak dira mus txapelketaren ibilbidean zuberotarrek lehen aldiz jantzi dute txapela Euskal Herriko finalean. Halaber, lehen aldia da, herrialdeko txapeldunek txapelketa berean Euskal Herrikoa ere irabazten dutena 28 bikote zeuden finalerako sailkatuta eta errebote plazan jarritako eszenatokian jokatu dituzte partidak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokenez, Salva, badu nabarmentzeko jazoeraren bat? Ibilgailu baten matxura dela eta behi 10 kilometroa, 119 kilometroa, behi 10 errepidea barkatu, 119 kilometroa Bilbon Irungo norantzan, itxita egonda orain arte, amaitutzat eman dute matxura, baina autopilaketak jarraitzen duten, naiz eta gutxituz doazen. Seguraldiari dagokionez, esango dugu, Bilboko areatzan bertan, giroa lainotua dela, temperatura freskoak, 9 gradu besterik ez, gaurko iragarpena jasoko dugu. Iker Ibarluzea. Asteari ekiteko ere eguraldi kaskarrarekin jarraituko dugu. Goizean zerua estalirik agertuko da Kantauriar isurialdean eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu. Ez da euri askorik espero, baina tarteka bustiko du eta jada goizean goizetik giro busti xamarra nagusituko da. Aldiz, lurraldearen hego isurialdean, Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan, nahiko ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Baina arratsaldean egoerak okerrera egingo du, Kantauriar isurialdean zaparradak sarriago botako ditu eta mardulauak izango dira, bereziki ekialdean, beraz arratsaldea euritsua izango da. Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira eta bertan ere bustiko du. Aldiz, Araba eta Nafarroa hegoaldean orokorra mitzat ateri eutxiko dio. Ipar haizea ibiliko da, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada zakarrekin kostaldean eta Ebro bailaran, temperatura minimoek eta maksimoek hori bai, zertxoet gora ingo dute, minimoak 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, eta oraindik bereziki Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan, altu xamarroan txoko batzuetan izotz pixka bat izango da. Aldiz, maksimoak Kantauriar isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 6 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Nafarroa hegoaldean, eta honekin goiz partean elur maila 1000 metroaren bueltak kokatuko da, baina arratsalde partean gora egingo du. Gaurkoa, martxoak 30, gaurko egunez duela 41 urte 1985 arratsaldeko 6:30 zirela Galek, estatu terrorismoak Xabier Galdeano egin egunkariko langilea Ipar Euskal Herriko komertziala hil zuen atentatu batean Donibane Loitzunen. Informazioaren aria. Atzekadean dugun kantu hau lehen aldiz zuzenekoan entzun ahal izan zen atzo bertan Bilboko areatzan naizgunea izan zena eta orain naizgunea dena bareatza bihurtzen dabil. Ikusten dira hemen dabiltzala garbiketa lanetako profesionalak festaren arrasto guzti horiek txukuntzen eta garbitzen. Objektu asko ere desmontaje ere hasi dago, oraindik ere txosnak hemen daude eta gaurko ere 12. eguna lan eguna ere izango da. Zergaitik, heldu delako korrika Bilboko helmugara. 11 egun, 237 ordu, 460 herri, 2181 kilometro eta 3426 lekuko hartzeren ostean 12. egunean gaude. Jakitun gara, 24. korrika honetako lekukoaren mezuak zer zioen, zuzeneko interpelazioa egin digute Euskal Herriko 7 gaztek. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Ez da erraza izango, baina orain artean erakutsi dugun emozio aldarrikapen, haserre, hunkipen eta beste mila sentimenduak euskararen aldeko bultzadarik indartsuenak bihurtu behar ditugu. Orain ondorengo 2 urteetan, korrika kaleetara heldu bitartean lekukoa guregan izango dugu. Halakoxea da, 2. eguna. Eta aipatzen genuen moduan, 12. eguna lan eguna baldin bada, eta lan egun hori euskaraz eta lan egun euskalduna baldin bada,
askoz hobe. Eta esango dugu, ikusten da, Bilbo ondoko langileak dabiltzala hemen, eskulturak babesteko jarritako esi guzti horiek desmontatzen, bereziki garbiketa lanak, bidrio edukiontziak jasotzen, plastiko edukontziak ere baita ere, hemen albo batean badago, peio reparaz igo zen, kumun hori, pixatoki hori, eta zelako festa izan zen atzokoa. Festa horren arrastuak ere, estenatokian badaude ikusten da, urbotila kutxa bat gelditu dela, edota bestelako objektuak ere badaudela, eta festaren arrastuan aberi da, baina festa Euskal Herrian aldarrikapenarekin hasi egiten da. Eta horregatikan hemen alboan ere bada kartel bat aipatzen duena, Euskaltzaleon garaia dela eta ekainaren 13an Iruñera deitzen duela kontseiluaren mobilizazio horretan. Hori izango da segurazki Euskaltzale askoren urrengo agerraldi masiboa segurazki. Eta esango dugu, 24. korrikak altxatutako euskararen aldeko olatuak, Bilboko kaleak bete dituela, ordu aldaketaren egunean bertan, hotzarekin, euripean eta irudi ederrak utziaz bereziki. 7 gazteek idatzi duten lekukoaren mezu ere, utzi du korrikak airean, euskarak herri hau eman digula oroitzeko, bai eta milaka euskaltzaleren irudirik indartsuena. Euskaraz egiten da, baina izatea ez da, edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan borrokan. Esan zuten Oier Inurri eta Gasteiztarrak, Oian Arana Eskoriatzarrak, Helene Mengiu Txinan jaiotako Barakaldarrak, Beñat Josué Tuterarrak, Aitol Gilde San Vicente Endaiarrak, eta Salbat Altzugarai Urepeldarrak, Leirek Asmajou, Soutarrarekin batera interpelazio zuzena egin diote euskararen herritarroi. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure egiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena, beti aurrerantz doana. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi. Baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea. Beharrezkoa denean iritzi aldatzen duena. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz, komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak
herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak. Baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Euskara gorpuztu den honetan, AEKak eta mezuaren egileek Naiz irratia, Bilbo Hiria irratia eta Bizkaia irratiaren amankomuneko saioan nabarmen dute euskararen komunitatea indartsu dela eta ondorengo hilabetetan ere ekimenek jarraipena izango dutela. Amaiera ikusgarriarekin itxi da 24. korrika eta lehen balorazioek argi utzi dute aurten marka guztiak hautsi egin direla parte hartzeari dagokionez. Maialen Begiristain AEKako ordezkariak azaldu duenez, aurreikuspenak bete ez ezik gainditu ere egin dira. Irudiek beraiek ere eman digutela informazio hori, ez? Jendetza ibili da, disfrutatzen eta horrek ere ematen duela arrakastaren emaitza, ez? Herri oso bat ikusi dugu kalean, euskararen alde eta euskaraz egiten. Korrikaren mezua 7 herrialdetako 7 gaztek idatzi dute ikuspegi ezberdinak bateratuz. Salbat Altzugarai eta Beñat Jusue dira horietako 2, eta azpimarratu dute prozesua bera izan dela aberasgarriena. Bideo-ideien bidez eta aurreko topaketetan landu zuten testua, eta asteburu batez elkartuta eman zioten azken forma lekuko barruan eskuz esku ibili diren hitzei. Lehenik AEKarekin egin dugu pixkat bideo dei bat zubi lana egiteko, bat edo bi izan ziren. Otsailean 15ean gelditu ginen Altsasun lehen ideia batzu botatzeko, Altsasuko euskaltegian. Eta gero asteburu pasa bat egin ginuen sorgingunean Araban Osaetan. Hori, mezua sortzeko, hor aldiz. Otsailean 20ko asteburua zen hori. Baina prozesu zaila, bakoitza bat joan beretik. Egileek azaldu dutenez, helburua euskararen komunitatea gorputz bakar gisa irudikatzea izan da askotarikoa, baina indartsua. Azken finean bai, eta pixkat osatzen dugula 7 gure realitatetik gorputz bat nahi baitu euskararen komunitatea, euskararen gorputza azken finean, gure ikuspegietatik, eta ustot mezuan hori ongi islatua dela ez, mezuak emaiten du interpretaziorako, eta edozen gisaz, bada 7 mezu bat beraz. Zua laburtzea esaldi batean, nire egingo ditzaiak ezinezkoa, eta uste dut hori dela mezuaren altxorra, badaukala bakoitzak beretik hartzeko eta ulertzeko. Hitzaldiaren amaieran gonbita egin zioten gizarte osoari eta horretan sakondu du Altzugaraik. Munstro zaharrak ere badatozela eta korrikak herrialde guztietatik pasatuz sortzen dien gorputzak horiei aurre egiteko ahalmena duela esan nahi izan dute mezuaren amaieran. Ez da, antzibiak ere bukaeran pixka bat jaiten dugula ere mustro zaharrak ere badatozela eta beraz sortu dugula guk gorputz indartsu bat, komunitate indartsu bat, azken finean korrikak sortzen duena herrialde guztietatik pasatuz eta azken finean mustro zahar horiei auge egiteko ere balio duenak, ene ustez. Balderdi politikoek ere euren txanda izan dute Bilbon, elkarrekin ikusi genituen kilometroa partekatuz EH Bildu geroa bai ala Eusko Alderdi Jeltzalea eta baita lehendakari bat 25 urte egiten zuen lehendakariak ez zuela korrikaren lekukoa hartzen eta Imanol Pradalesek lekukoa eskutan ikusi izan genuen ikurrin handiz inguratuta izan ere, orain beraiena ere bada gazte horiek eta AEKak berak egindako galderari erantzuna emateko. Ordezkari politikoei zuzendu zaie AEK amaiera ekitaldian oroitarazteko euskararen etorkizuna ezin daitekeela borondate hutsaren eskuetan utzi. Ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi.
Euskara eguneroko erabaki bat da, egunero hartzen dugun hautua, egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragileena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Euskararen herria ere irudikatu du Lourdes Etxezarretak alfabetatze euskalduntze koordinakundearen izenean eta balio zarrei eutsiz nabarmendu du guztientzako lekua dagoela gure herrian. Gure herrian badago guztiontzako lekua. Berdin dio zein diren azal kolore, jatorri edo euskararekiko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antirrazista, goxoa eta euskalduna! Korrikaren biharamunean zabalik jarraituko dute euskaltegien ateak, bestelakoan hizkuntzarik ez zuen herri bat ez zelako herri izango. Y también a las personas que todavía no habéis dado el paso de aprender euskera. Opexon kinompa anko felepa da plan lebazke. Ikasi eta praktikatu. Praktikatu eta ikasi. Euskaltegietako ateak zabalik dituzue. Informazioaren aria. Bai, entzungo enuen Alkain sukaldeen denda berria ireki dutela. 600 metro kuadroko erakusketa, aurrekontu mota guztietako sukaldeekin. Alkainen espezialistak dira, neurrira egindako sukaldeak sortzen dituzte, eta inork ez bezala ematen dizute aholku. Eta kalitate prezio harremana ezin hobea da. Hondarribiko Alkainen dago. Bai, Alkainen. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Goizeko 8:22 urte osoko naizgunera itzulita esango dugu Pakistanen negoziaketak martxan jartzea hitz egiten ari direla Ameriketako estatu batuekin esan du Iranek, baina bien bitartean Pentagonoa Iran lurrez erasotzeko operazioa prestatzen dabil. Israelen eta Ameriketako estatu batuen aire erasoek jarraitzen dute bere horretan eta sionistek Palestina eta Libanon egiten jarraitzen duen okupazio eta gerra krimenak estaltzeko probesten ari da Irango gerra. Turkia, Saudi Arabia, Egipto eta Pakistanen kanpo ministroek Ameriketako estatu batuen eta Iranen arteko negoziaketa bat zabaltzen saiatzen ari dira Islamabaden. Momentu berean, ordea, Ameriketako estatu batuen Iranen lurrez sartzeko operazio militarra ari dira prestatzen Teheranek dioenez eta Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahuk Libanoko hegoaldea gehiago okupatzeko agindua eman du. Irango parlamentuko presidenteak oharra kaleratu zuen eta bertan publikoki etsaia negoziaketa eta elkarrizketa eskatzen ari dela bai, baina sekretuan Irango inbasioa prestatzen ari direla salatu du. The Washington Post egunkariak kaleratu berri du Pentagonoa aste batzuetako lurreko operazio militarra prestatzen ari dela, baina Trump aukera guztiak aztertzen ari dela. Indar bereziak sartzen ari dira prestatzen Ameriketako estatu batuetako armada, baina ez lurralde osoaren okupazioa beste leku batzuetan egin zuen moduan. 3.500 soldadu bidali dituzte eskualde hartara eta Pentagonoa beste 10.000 militar bidaltzen aztertzen ari da. Trumpek apirilaren 6 arteko
arteko epea jarri du Hormuzko golkoa zabaltzeko, bestela Irango zentral elektrikoak erasotzen hasiko dela esan du. Egiari zor, bombardatzen ari dira Iran, Israel eta Ameriketako estatu batuak. Hormuzetik gertu 5 lagun hil dituzte Bandar Jamir izeneko portuan. Isfahaneko Unibertsitate Teknologikoa ere kolpatu zuten larun batean. Eta guardia iraultzaileak Ameriketako estatu batuek ekialde hurbilean dituen unibertsitateak erasotzeko mehatxu egin du. Abraham Lincoln hegazkinak eramaten dituen Ameriketako estatu batuetako ontzia gerturatzen bada, Hormuzeko golkora gehiago ura erasotzeko agindua emango duela esan du Irango itsas armadak. Gainera, Teheranek dio Ameriketako estatu batuek Iraken, Saudi Arabian eta Kuwaiten dituen kontrol hegazkin bat eta arma biltegiak erasotuko dituela. Gerra honen testuinguruan Libano hegoaldea erasotu eta okupatu du berriz Israelek 1226 lagun hil ditu bertan martxoaren 2tik. Eta gainera muga babesteko aitzakipean Libanoko hegoaldea ere are eta gehiago okupatzea agindu du Netanyahu. Gazan berriz, azken orduetan 8 palestinar hil ditu Israelek, tartean 15 urteko nerabea. 2025ko urritik 702 palestinar hil ditu gutxienez Gazan suetena indarrean sartu zenetik. 2023ko urritik berriz, ofizialki 72.278 lagun hil ditu estatu sionistak, tartean 220 kazetari. Eta esango dugu baita ere, igande erramuko meza emateko asmotan, Santo Sepulkrora bidean, Pierre Batista Pizzabala kardenalari ez diote pasatzen uzti Israelgo poliziek. Horrek erlijio askatasunaren aurka Israelgo gobernuak daraman jarrera salatzera eraman ditu asko, Italiako gobernuak Israelgo enbaixadoreri dei egin dio azalpenak eman ditzan. Igande honetan zen Lurralde Santuko katolikoen buruzagi nagusiaren bertaratzea Jerusalengo Santo Sepulkron eta bertan meza egin asmotan zen, baina poliziak bidea eten zion. Lehenaldia da, azken ehunka urtetan Eliza Katolikoak ezin duela Santo Sepulkron erramuko mezarik eman, COVID garaian ere utzi baitzen bertan meza eskaintzea. Pizzabalak behin bertatik alde egin ostean, mesa xumeago bat egin du beste basilika batean, Olibondoen mendiaren magale esanguratsua da hau, bertan ere izan delako Israelgo hainbat ministro eta Ben-Gvir ministroa nagusiki provokazioetan, bain zuzen gertakari honek zalaparta eta krisi diplomatikoa eragin du. Vatikanoak aurrekaririk gabeko erasoa izan dela esan du, milioika kristauren aurka, eta Italiako atzerri ministro Antonio Tajanik Israelgo enbaixadorea deitu du azalpenak eman ditzan. Giorgia Meloni lehen ministroak ere sinisdunen aurkako erasoa izan dela deitoratu du eta Emmanuel Macronek bortxaketaz eta erlijio askatasunaren kontrako erasoaz mintzo da. Benjamin Netanyahu poliziak egindakoa abestu du, segurtasuna lehenetsi dela nabarmenduz, Irango misilen helburu izan daitekeela gelditu du, baina Teheranek oharra ere kaleratu du esanez, Jerusalengo erlijio eraginak ez dituela erasotzen. Eta aipatuko dugu baita ere Iranen aurkako Israelek eta Ameriketako estatu batuek gerra hasi zutenetik, Bahreinen 10 musulman Shi atxilotu dituzte. Bertako gobernuak dio, Ameriketako estatu batuen aurkako erasoak ospatzeagatik ala guardia iraultzailearen aldeko jarrera izateagatik atzeman dituztela. Bahreinen Ameriketako estatu batuetako 5. flotaren kuartel generala dago eta 2020an Israelekin harremanak normalizatu zituen. Gehiengo xiita da Bahreinen, baina gutxiengo sunniak gobernatzen du. 200 lagun atxilotu dituztela esan du Bahrengo Askatasun eta Demokraziaren Institutua gobernuz kanpoko erakundeak. Protestetan parte hartu edota espioitzagatik atxilotzen dituzte maiz. Irango Jamenei lider gorenaren hilketaren ondoren xiitak baztertuta eta kolpatuta daude Bahreinen. Eta euren haserrea Ameriketako estatu batuak babestu eta Israelek Palestinan egin duten genozidioaren alde dagoela lerratu da. Lauro 26 urteko gizon baten gorpua ere topatu dute Portugaleten.
86 gizon baten hilotza aurkitu dute igandean Bizkaiko Portugalete herriko zelai batean. Lehen ikerketaren arabera, ez da kriminalitate zantzurik atzeman eta heriotza istripu baten ondorio izan liteke. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, gorpua eguerdi aldera aurkitu dute eta ondoren Auzitegiko Medikuntzako Institutura eraman dute autopsia egiteko. Azterketa forentseen emaitzek argituko dute heriotza istripu baten ondorio izan den ala ez behar naturalengatik gertatu den. Eta Lakuako exekutiboak baieztatu du, Getxoko 3 jauregia babestutako ondasuna zela eta udalaren zaintzapean zegoela ura eraitsi zutenean. Iraia Kamra. Eusko Jaurlaritzako kultura ondarearen zuzendaritzak epaiari bidalitako txosten baten arabera, eraikina babes maila oinarrizkoa zuen ondasun gisa katalogatuta zegoen. Horrek esan nahi du legearen arabera ezin zela eraitsi. Gainera dokumentuak dio jauregitxo udalaren zaintzapean agertzen zela Getxoko hiri antolamendurako plan orokorrean. Txosten berean azaltzen denez, Jaurlaritzak berak aurretik ere zalantzak helarazi zizkion udalari, planaren berrikuspenaren garaian eraisketa horren inguruan. Gogoratu behar da eraisketa erabaki hartu zuten 3 zinegotzi eta udaleko 3 teknikari inputatuta daudela luxuzko etxebizitzak eraikitzeko proiektuaren baitan. Bestalde ertzaintzak epaitegira bidalitako txostenak jada adierazia zuen ardura udal gobernu batzordearena izan zitekela legea urratzen zuelakoan eta beharrezko txosten juridikori gabe hartu zelako erabakia. EH Bilduk salatu du gertatutakoa ezin dela akats tekniko hutsa bezala ulertu eta egoeraren larritasuna nabarmendu du. Koalizioaren arabera, Getxok krisi instituzional larria bizi du eta eraisketa ilegal honek egoera are gehiago okertu du. Halaber, azpimarratu dute babestutako eta udalaren zaintzapean zegoen eraikin baten eraisketak eta ondoren 3 zinegotzik dimisio emateak agerian uzten dutela udalaren funtzionamenduaren arazo sakona. EH Bildu gardentasuna eta kontrol demokratikoa berrez hartzea eskatu du besteak beste, oposizioari gobernu batzordean parte hartzeko aukera emanez. Era berean iruzurraren aurkako neurriak aktibatzea, zehaztapen prozedurak abiatzea eta interes gatazken inguruko ikerketa egitea eskatu du. EH Bilduk argi utzi du gertatutako albidetu edorraztu duten erabaki politikoak hartu zituztenek euren erantzukizunak hartu behar dituzte. Informazioaren aria. Kirol aria, naiz irratian. Final historikoa izan behar zuen eta joko aldetik ere gozagarri izan da. Unai Lasok eta Jon Ander Albizuk irabazi dute binakako txapelketa Altuna eta Ezkurdia 26 garaituz Nafarroa Arenan jokatu den finalean. Lander Martínez, egunon? Egunon Pelli eta egunon. Entzuleok 16 urteren ostean jarri du Albizuk txapela buruan pilotari profesional gisaren aldiz. Zeitebek bildu ditu bere adierazpenak. Bueno, 15-16 urte eta gero txapela burun ikarri guztua ez, disfrutatzen jakinde baina partidu hasieratik partidun sartuta, horregi da kale batzuk egin ditutela, baina nahiek laundu dit, egira, baitote, ez dela txapeleta guztin bezala funtzioa dela eta oso guztua. Lasok unkituta egin ditu lehen adierazpenak. Bueno, piston eguna, emozio asko, jende asko frontoian, Jon Anderrekin bai, ilusio handia egiten dian txapela eta emozioak dita, jasa. Ezkurdian ekatzea izan dute helburu irabazleek eta hala egin dute erritmo biziko partida izan da. Estua, horrela bakoiko enpresak darama txapelketa urte askoren ondotik. Txapelik ez, baina harrera estua egin diete txapedun ordei jarbizun. Bertan elkartu dira Ezkurdiaren senideak eta lagunak eta Tolosaletik iritsi dira Jokin Alturarenak ere. Aurresku batekin egin diote ongietorria eta bengalek koloreztatu dute Arbizuko gau iluna. Eta bestalde, Eibarrek bolada honean jarraitzen du Ipuruan, 3-1 menderatu du Las Palmas igande honetan, lehen mailara igotzeko playoffetako postuetan sartzeko lehian aurkari zuzena duen taldeetako bat. Eibar indartsu atera da eta laster hartu du aurrea, markagailuan Madariagaren golari esker, baina minutu bat geroago berdinketaren gola egin du Fusterrek. Hala ere, Javi Martonek 2 gol sartu ditu atxeden aldira joan baino lehen eta markagailua ez da gehiago aldatu. Bigarren zatian Las Palmas nagusi izaten jarraitu du eta Eibar estu hartu du hasiera
hasierako minutuetan. Mila Xiro izan da jokalari erasokorrena, edonola ere armaginek sufritzen jakin dute eta ondo eutsi diote emaitzari. Areago azken txanpan Las Palmasek bera egin du eta Eibar laugarren gola sartzeko zorian izan da. Horren bestez, Beñat San Joseren taldeak gora egiten segitzen du eta EA Sports Ligara igotzeko playoffak jokatzeko 6. postua 3. puntura du jada. Eta Atletikek 1-2 galdu du Atletico Madrilen aurka San Mamesen jokatu dute F Ligako 24. jardunaldiko partidan. Maite Zubieta Atletikeko jokalaria. Oso penatu dugu etxera, ze azkenien San Mamesen eta lako partido polita gure genuen irabazi eta ez da holan izen. Uste dut taldiek lan itxelain dauela bigarren zati zen, saiatu gara. Atletico jokalari bat gutxiagorekin geratu da 35. minutuan eta Nerea Nebadok gola sartu du ia jarraian, hala ere Penalbo eta Oterminen golek garaipena eman diote Atletikori. Eta Alabesek eta Osasunak ere ez dute emaitza honik izan asteburu honetan. Gorako postuetan zen Alabes, baina Mendizorrotzan Kazereñoren aurka berdindu ostean bere horretan geratu dira puntuak. 9 puntuko aldea du Valentziarekin, honekin du hurrengo lehia. Osasunak ere playoffetan sartzeko aukera ezin izan du mantendu, bat eta huts galdu du Oviedon. Eta eskualoian Bidasoa Irunek garaipena lortu du beste behin, oraingoan Guadalajaran, hori bai partida sufritu batean. 36 eta 18ko emaitzaren markagailuan Alex Mozasek zuzenduriko taldeak tentsiounak bizi izan ditu norgehiagokaren azken minutuetan. Irudek Bidasoa Irunek azken unera arte sufritu du, baina azkenean garaipenaren bideari heldu dio Guadalajaran bere kategoria mantentzeko geroz eta aukera gutxiago dituen taldearen kontura. Azken minutuetan etxekoak markagailua berdintzeko aukeratik gertu egon diren arren, Rodrigo Seinasen azken golak Gipuzkoarren garaipena berretsi du. Eta Superamara berak irabazi du Replaza Betionak taldearen urkako Euskal Derbia 31 eta 25. Etxekoak aurretik joan dira hasieratik eta aurkarik baino beto kudeatu dute partida. Berak abantaila hartu du hasieratik eta markagailuan aurretik zela iritsi da atsedenaldira, erasoan zein defentsan sendotasuna erakutsiz. Hala ere, Betionakek erreakzionatu egin du aldageletatik igaro ostean eta bigarren zatiko hasiera bikaina egin du. Talde bisitariak partidaren erritmoa berdindu du eta aldea murriztuz joan da behin baino gehiagotan berdindu eta aurretik ere jartzeko. Alde txikia izan du hortik aurrera markagailuan eta horrek emozioari eutsi dio azken txanpara arte. Hala ere, azken minutuetan berak bere esperientzia eta kalitatea baliatu ditu markagailuan alde egiteko eta 31 eta 25ko emaitzarekin itxi du partida. Eta Kosner Baskoniak 79 eta 88 gainditu du Morabank Andorra Endesa Ligako 24. jardunaldian. Paolo Galbiaterian taldeak sufritu egin du Pustobi erraldoiaren aurka eta 12 jaurtiketa libre utzi egin ditu, baina 17 puntuko errenta izan du 3 jaurtiketetan. Tren Forestek 21 puntu eta Lubobu Kabarrotek 20 puntu partida bikaina burutu dute. Hala bolada honean jarraitzen du ligan 4. postua sendo helduz. Guzti hauekin geldituko era, eskerrik asko Lander. Gero arte. Eta aipatuko dugu, baita ere, Iñaki Binaspre dugula txapelduna, bertsolaritzan, larun bat honetan jokatu zen bertso saioan, eta hain zuzen, berak eskuratu du garaipena, eta Amagoia Mujika lankidearekin izan da atzokoan. Arabako aurtengo txapelak badu burua, Iñaki Binaspre, hortaz Abetxukuko bertsolariak bere bigarren txapela etxeratu du 2019an ere lortu baitzuen martxoak 3 elkarteko Santi Diaz de Espadak eta Nuria Elorriagak jantzi diote txapela. Bertsozaleek zutik eta unkituta bizi dute unea, txalo zartada sentiduarekin. Iñaki Binaspre Amagoia Mujikarekin egonda eta egun berezia izan zela aitortu du. Buruz burukorako bere izena esan zutenean, ezustekoa ere hartu zuen. Ezustekoa izan zen niretzako, egia esan, beste bat dituen, unai oso argi ikusten oso saio osoa egin zuelako, baina gero zalantzak dituen, ikusten dituen Peru bera ikusten nuen oso ondo, Mai ere ikusten nuen oso ondo, bueno, ez nengoen nire kiniela propioan bintzat, nengoen. Finala bera oso polita joan zela esan du. Bereziki finala ordura arte ere nire ustez
oso ondo joan zelako, ez bakarrik nik egindako lana, baizik eta beste egindako ere bai. Eta orduan, saioa ondo doanean eta inoren hori gabe eta zuri tokatzen zaizu pasatzea, uste puntuazioetan ere ikusten dela, nahiko gertu ibili ginela denak. Poza handi bat izan zen eta gero gainera Unairekin partekatzea momentu hori berezia eta polita izan zen. Are gehiago asko bere ikasle izan direlako. Modu batera edo bestera batzuk hezkuntzara autuan, beste batzuk bertso eskolan, beste batzuk Bernategi eta udalekutan eduki ditugu. Orduan, niretzako final berezia zen, belaunaldi aldaketa horretan edo ezagun asko ditudalako, eta asko maite dudan jendea delako, eta orduan bai berezia izan zen, eta gero Unairekin tokatzea, Unaik txapelketa behetik gora egin du, final laurdenetan joagoa ibili zela zango dugu, final erdietan oso saioan egin zuen, eta finala ere izugarria egin du. Finaleko lehen lau sailkatuek txapelketa nagusien kantatzeko txartela lortu dute. Eta aipatuko dugu baita ere, mus txapelketa izan genuela asteburu honetan, xiberotarrak dira, urtengo txapeldunak, Bixintxo, Etxegoinberri eta Patrik Lustago Urdinabertarrak jartzi dute 27. mus txapelketako txapela, Amasa Bilabonako finalean. Txapelu nordeak Txarriaranazko Xabier Mauleon eta Ian Ansotegi gazteak izan dira mus txapelketaren ibilbidean, zuberotarrek lehen aldiz jantzi dute txapela Euskal Herriko finalean. Halaber, lehen aldia da herrialdeko txapeldunek, txapelketa berean Euskal Herriko ere irabazten dutena, 28 bikote zeuden finalerako sailkatuta eta errebote plazan jarritako eszenatokien jokatu dituzte partidak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez, baduguna barmentzeko jazoeraren bat, Salva? Badirudi ez dagoela aparteko arazori pegi. Eguraldiari dagokienez esango dugu temperatura freskoak dauzkagula, astelehen honetan 4 gradu besterik ez, Gasteizen une honetan 7 gradu, Iruñea, Donibane Garaziala Maulen, 9 gradu Bilbon eta 11 Donostian. Eguraldiaren xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Asteari ekiteko ere eguraldi kaskarrarekin jarraituko dugu. Goizean zerua estalirik agertuko da Kantauri Arxuri aldean eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu. Ez da euri askorik espero, baina tarteka bustiko du eta jada goizetik giro busti xamarra nagusituko da. Aldiz lurraldaren egoixuri aldean, Araba eta Nafarroa erdi eta egoan, nahiko ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Baina arratsaldean egoerak okerrera egingo du. Kantauri Arxuri aldean zaparradak sarriago botako ditu eta mardulauak izango dira, bereziki ekialdean, beraz arratsaldea euritsua izango da. Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira eta bertan ere bustiko du. Aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean orokorrean behintzat ateri eutxiko dio. Ipar haizea ibiliko da, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada zakarrekin kostaldean eta Ebro bailaran temperatura minimoek eta maksimoek hori bai zertxoet gora egingo dute, minimoak 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira eta oraindik bereziki Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan, altu xamarroan txoko batzuetan izotz pixka bat izango da. Aldiz maksimoak Kantauri Arxuri aldean 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 6 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Nafarroa hegoaldean, eta honekin goiz partean elur maila 1000 metroren buelta kokatuko da, baina arratsalde partean gora egingo du. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larun batero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8. 1000 leiho zabalik. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den
zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larun batero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Goizeko 9:00 laurden gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan Patxi Zabaleta eta Begoña Errazti izango ditu gurekin. Egunon? Egunon, egunon guztioi eta egunon entzula egoari. Zer modu zaudete? Ba, ondo. Ongi esan Marko. Okera izan duzu. Uda berrian gaudeia da? Bai? Bai? Bai, Begoña? Bai, parkatu, ondo, ez gara kejauko, ez? Oso egun politxek, argia dator ja, bueno, lurra esnatu da, beraz oso ondo. Aipatuko dugu, korrika bera izan zela, eta esango dugu, zehazki esango dugu, mezu aski ederra, utzi zigutela Euskal Herriko 7 gaztek heldu da korrika, Bilboko helmugara, 11 egun, 237 ordu, 460 herri, 281 kilometro eta 336 lekuko hartzeren ostean, 12. egunean gaude, eta jakitun gara, 24. korrika honetako lekukoaren mezuak zer zioen, zuzeneko interpelazioa egin digute Euskal Herriko 7 gaztek. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Ekak eta mezuen egileek Naiz irratia, Bilbo Hiria irratia eta Bizkaia irratiaren amankomuneko saioan nabarmendu dute euskararen komunitatea indartsu dela eta datozen hilabetetan ere ekimenek jarraipena izango dutela. Amaiera ikusgarriarekin itxi da 24. korrika eta lehen balorazioak argi utzi dute aurten marka guztiak hautsi egin direla parte hartzeari dagokionez. Maialen Begiristain Ekako ordezkariak azaldu duenez, aurreikuzpenak bete ez ezik gainditu ere egin dira. Irudiek beraiek ere eman digutela informazio hori, ez? Jendetza ibili da, disfrutatzen eta horrek ere ematen duela arrakastaren emaitza, ez? Herri oso bat ikusi dugu kalean, euskararen alde eta euskaraz egiten. Mezua 7 herrialdetako 7 gaztek idatzi dute ikuspegi ezberdinak bateratuz. Salbat Altzugarai eta Beñat Jusue dira horietako 2 eta azpimarratu dute prozesua bera izan dela aberasgarriena. Bideodeien bidez eta aurrez aurreko topaketetan landu dute testua eta asteburu batez elkartuta eman diote azken formalekuko barruan eskuz esku ibili diren hitzei. Lehenik Ekarekin egin dugu pixkat bideodei bat zubi lana egiteko, bat edo bi izan ziren. Otsailean 15ean geditu ginen Altsasun lehen ideia batzu botatzeko, Altsasuko euskaltegian. Eta gero asteburu pasa bat egin ginoen sorgingunean Araban Ozaetan. Hori, mezua sortzeko, hor aldiz. Otsailean 20ko asteburua zen hori. Baina prozesu zailatze bakoitza bat zijoan beretik. Egileek azaldu dutenez, helburua euskararen komunitatea gorputz bakar gisa irudikatzea izan da askotarikoa, baina indartsua.
Azken finean bai, eta pixkat osatzen dugula zazpiok gure realitatetik gorputz bat nahi baitu Euskararen komunitatea, Euskararen gorputza azken finean, gure ikuspegietatik, eta uste dut mezuan hori ongi islatu dela ez, mezuak emaiten du interpretaziorako, eta edozein gisaz, bai, bada zazpion mezu bat, beraz. Zuala burtzea esaldi batean, nire egingo ditzaiake ezinezkoa, eta uste dut hori dela mezuaren altxorra, no? Badaukala bakoitzak beretik hartzeko eta ulertzeko. Hitzaldiaren amaieran gonbita egin diote gizarte osoari eta horretan sakondu du Altzugaraik munstro zaharrak ere badatozela eta korrikak herrialde guztietatik pasatuz sortzen duen gorputzak horiei aurre egiteko ahalmena duela esan nahi izan du mezuaren amaieran. Ez da, antzibiak ere bukaeran pixka bat jaiten dugula ere mustro zaharrak ere badatozela eta beraz sortu dugula guk gorputz indartsu bat, komunitate indartsu bat, azken finean korrikak sortzen duena herrialde guztietatik pasatuz eta azken finean mustro zahar horiei aurre egiteko ere balio duenak, haine ustez. Jakin nahi dugu, ea nola hartu duzuen mezua esaten zuten Altzugarai eta Josuek bakoitzak ere bere interpretazioa egin dezakela. Ez dakit, zuek zer hausnartu duzue mezuari dagokionez, Patxi? Oso mezu polita izan duzen, mezu bateratu batek eskatzen duen zabaltasun eta aniztasunarekin, baina Xuberoatik Tuterara eta Bizkaitik Nafarroara egindako bilketa horrek nik uste dut ikur polita ematen diola korrika den fenomeno harrigarri bezain ederrari. Eta horren edertasun horren froga dira nazioartean hainbeste tokitan korrika bezalako ekintzak egiten ere hasi direla, eta herri oso baten, herri horren ikur nagusia den hizkuntzaren inguruan egiten den arialdi izugarri ederra da eta unkigarria, askotan unkigarria. Mezuak ere hori esan nahi zuen, Euskal Herriaren ezaugarri nagusia, gure hizkuntza da egiten gaituena herri hortako kide eta hori guztia oso polito edo poliki adierazia zegoen mezu horretan. 7 gazteek irakurri zuten mezu horretan da. Azken eguneko ekitaldia, lehendabiziko egunekoa ere bai, atarratzen hasi zirenean eta azkenekoa Bilboko udaletxeako eskaileratan egin zutena, biak elkartu eta oso irudi polita eta unkigarria ematen dute. Begoña? Korrikak niri ilusio handia ematen dit, eta barruen sortzen ditolako, unkidasuna, niretzako hunkigarria da mugimendu hau, Da, Patxi gogoratu duen modun, nun hasi, nun bukatu, bidean zenbat pertsona, Orduan, beti sortzen dit hori, etorkizunari begira, gaudela, Da, mezuan, asko gustatu zitzaidan komunidade kontzeptu hori, Hor gaude, hor gara, leloa ere euskara gara, orduan, aurton, oso, bizi izan dut betiko modun ilusio handiakin, gainera lekukoa eraman dut, ere, herrian, da, oso berezia izan da, Atzo entzun nuenean, zer zeraman barruan hori nik, ilusio handiakin eraman nuen lekuko horretan, oso ondo egin nuela, hor komunidadea gara, gaude, Da, gainera kontuan harturik momentu hauetan, zenbat eraso dago behin eta berriro, hezkuntzaren kontra, eta imagina
zenba pertsona, 300 baino zeak lekuko eramate, zenba milaka eta milaka egon garela hor kaleetan, ordu txikietan ere, nire tokau zitzetan goizaldeko 5etan, en fin, horrez, ero asko egon gara, egon dira, korrikatzen gure herritik ez, edo gure herria zeharkatzen. Hori nik uste dut indarra ematen digula, eta gazteen mezua horre garrantzia duen, hori gazteak izateak, eta gainera herri diferentetakoak, ilusioa eta itxaropena sortzen dit. Niri behintzat iruditu zitzean, inteligentzia handiko mezua zela, bereziki bukaeragatik, euskara gara eta hemen gaude, hemen gara eta euskaraz gaude, aurrera goaz bazatoz, esanaz bukatzen zen mezua, eta interpelazio bat da, zuzenekoa, baietz batekin erantzun daiteke, tita batean, baina baietz horrek argudio eta pixu handiko kontua da. Ikusita ez dela ere izan ausazko autua, 7 gazte hautatu izana, izan da, zuen ustetan hau, gazteriarekiko dei bat, zuen ustetan mezua entzun da, ala beraien generazioetako ezagunak ikusita interpelatuak sentitu daitezke orain, Patxi? Dikabe guzti horrek garrantzi handia du, eta gainera oso polita gertatzen da korrikaren garapenean. Hori da nik uste dut edertasun hori, edertasun sozial hori, eta zeinen pozik ikusten diren hor dabiltzan jende guztiek eta inguruan dabiltzan jende guztiak, hori da ematen diona, ekitaldi honi, ematen diona nortasun berezia, eta ezaugarri nabarmenena behar bada. Mezuaren garrantzia, mezuaren garrantzia handia da, eta gainera polita da, eta gainera denak bat gatoz, eta pixka bat harridura ere sortzen du bere hitzetan, horretarako ere prestatu egoten delako, eta gainera hor gordea, lekukoaren barruan gordea eramateak, Begoñak azpimarratu duen bezala, xarma, berezia ere eransten dio, baina guzti horren gainetik dago gizartearen baitan horrek eragiten duen postasuna. Eta, sortu dira ere halako kritika batzuk, ez dakizaren argazkiak eta badakizaren argazkiak, eta hor gorroto kutsu bat ere agertu da batzuen idatzietan, baina horren guztiaren gainetik argi gelditu dena da, ekitaldi honetan parte hartu duten guztien, postasuna eta alaitasuna. Begoña? Bat nator. Gauza guztien gainetik, argi uki behar dugu, zer dan gure hizkuntza, zelan defendatu behar dugun, zelan erabili behar dugun, eta zentsu horretan, nik uste mezua izan behar dela, batasunezkoa, eta zan behitu hor, baditugu bete beharrak, eta zalantza barik ezin dugu trampetan erori. Eta asko dago, baina beti izan dugu. Beraz, komunitate kontzeptu hori gurea defendatzeko, gurea erabiltzeko, barneratuta dugun hori, ez da bakarrik tresna bat hitz egiteko, hizkuntza beste askoz gehiago da, zorionez, ez? Da zentsu horretan, nik uste dut gauza guztien gainetik aurrera. Noski, beti posiblea da, lako masa bat dagoenian, kritikak egitea, beti gustauko zaigu bat o beste, ez? Baina, eta gainera beti izango dira indar batzuk, hori nahaztu nahi izango dutenak, baina nik uste mezua argi dagoela, komunitatea gara, euskalduna gara, aurrera joan behar eta gurea erabili. Da, zentsu horretan, positibotzat hartzen dut.
Bestaldere, keinu aski esanguratxoa izan dena da, 25 urteren ostean, lehendakariak korrikan ikusi dugula, hau batetikan, izan daiteke baikorra, esaterako Begoñazuk aipatzen zenituen elementu guzti horiengatikan, baina baita ere orain, parte hartu izana ere azken finean bada kontratu bat sinatzea bezala, orain aldarrikapenekiko maila eman behar da, Begoña? Bai, gauza guztietan bezala. Nik uste dut, gure gizartea ez dela geldituta, gure gizartea mugitzen da. Hori da. Orduan, hartu behar ditugu gauzak etortzen diren modun, eta bere momentuan hausnarketak egin. Eta gauza positibo bada, aurrera jo behar dugu. Nik ez dut denbora galdu nahi gure hizkuntzakin, errespeto handia diote hizkuntzari, eta zentzu horretan, lehen komentatzen nuena, trampetan ez erori. Ze badia saiakera asko, eta zentzu horretan, oso positibo da lehendakari egotea, noski, oso positiboa da gaztiek hor planteatzea eta gazteriaren aurrean agertzea, hizkuntzaren alde kontuan harturik ze nolako albistea ditugun beste partetik ere, kezkagarria batzuk. Positiboa da ikustea ume asko egon direla ere, familiak eta azken baten ni geratzen naiz horrekin, hausnarketak noski egin behar dira, baina beste espazio baten. Gaur tokatzen zaigu esatie milaka kilometro eta milaka pertsonak egon garela hor, eposik eta garro. Ni horrekin geratzen az. Da jarraitzen badugu, konpromisua instituzioetatik pertsonengandik eta zena, perfecto. Baina gure hasi behar da, pertsonalki, individualki gure konpromiso izan behar da. Eta hortik aurreratz, bai, eta hor egotea, lehendakaria, oso ondo. Oso ondo. Ikusiko dugu hurrengoetan, oso ondo. Baitare galdetu nahi dizuet zazki, zuri patxi galdetuko izut beste parte hartzaile baten inguruan. Jose Angel Iribar, zer diozu berari buruz? Oso persona xarmagarria da, eta bera dagoen tokian beti izaten da halako nolabait esateko unkidura puntu bat, eta horrek ematen du postasuna handia begira. Ni izan du nintzen Iruñeko Iturrama kaleko kilometro batean, ikastola baten kilometroa zen, gure familiako biloba batek eramaten zuen une batez behintzat lekukua, eta han zebilen bere arreba bat, badu Iruñean bizi den arreba bat ikastola batzuetako irakaslea izan du dena, eta han aritu ginen pixka bat hizketan. Baina beti da nik dut persona horrekiko maitasun berezi bat. Herri Batasuneko lehen mai nazionala egin genuenean han 1978an, elkarrekin ibili ginen, berak politikan izan duen parte hartze xume eta simboliko bat besterik etzen izan du, baina han ibili zen eta beti egondu da euskararen aldeko eta herri honen nortasunaren aldeko ekitaldi unkigarrienetan, ikurrinaren edo hizkuntzaren edo beste simbolo eta jokaeratako garaietan beti egondu da esku bat botatzeko prest. Goizeko 9 dira, azken ordukoei dagokienez esango dugu, igande erramuko meza emateko asmotan, Santo Sepulkrora bidean Pierre Batista Pizzabala kardenalari ez diote pasatzen utzi Israelgo poliziek. Horrek erlijioa askatasunaren aurka, Israelgo gobernuak daraman jarrera salatzera eraman dute asko, Italiako gobernuak Israelgo enbaixadoreri dei egin dio azalpenak eman ditzan. Zaloa diola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, Jerusalemgo Santo Sepulkrora igande erramuko
meza emateko asmo zela bidean geldiarazi eta aurrera egitea galerazi zioten Perbatista Pizzabale kardenalari. Lurralde Santuko katolikoen buruzagi nagusia da bera eta Pizzabalarekin batera Francesco Lelpo bertako zaintzailea zegoen. Tenplura modu pribatuan ari ziren joaten meza emateko asmoz. Baina ezin izan dute meza eman eta joan egin behar izan dira Israelgo poliziak aginduta. Lehen aldia da, azken 100 urtetan Eliza Katolikoak ezin duela Santo Sepulkron erramuko mezarik eman. Covid garaian ere utzi zen bertan bera meza egitea. Israelgo gobernuak basilikaren behin betiko itxiera agindu zuen eta berarekin batera Jerusalemgo beste Eliza Katoliko batzuetan ere Tel Avivek misil eta dronen erasoen mehatxua dagoela esanaz justifikatu du segurtasun motiboengatik jende asko ezin dela bateratu. Pizzabalak behin handik alde egin ondoren meza xumeago bat eman du Getxemani basilikan, Olibondoen mendiaren magalean, gertakari honek zalaparta eta krisi diplomatikoa eragindu Vatikanoak aurrekaririk gabeko erasoa izan dela esan du milioika kristauen kontra eta Italiako atzerri ministro Antonio Tajanik Israelgo enbasadorea deitu du azalpenak eskatzeko. Giorgia Meloni lehen ministroak sinezunen kontrako erasoa izan dela deitoratu du eta Emmanuel Macronek bortxaketaz eta erlijio eskatasunaren kontrako erasoaz mintzatu da. Benjamin Netanyahuk poliziak egindakoa babestu du segurtasuna lehenetsi dela soilik. Irango misilen helburu izan daitezkela gehitu du, baina Teheranek oharra kaleratu du esanaz Jerusalemgo erlijio eraikinak ez dituela erasotzen soilik Israelgo eta Ameriketako Estatu Batuetako posizio militarrak dituela helburu. Honetaz gain egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, Pei, egunon entzuleok, atzoko korrikaren amaieraren ajearekin batera, gaur balorazio agerraldia egingo dute bultzatzaileek. EH eta EH Bilduk prentsaurreko bateratu egingo dute aberri eguna dela eta bestalde Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburu Juan Ignacio Pérez Iglesiasek lakuaren lan ildoak aurkeztuko ditu, abuztuaren 12an ikusiko den eguzki eklipse osoari dagokionez. Gainera ekitaldia egingo dute Leioan Atlantis Space 10. Garraio misioaren satelite berriaren jaurtiketa delata. Eta Nafarroako SOS arrazakeriak prentsaurrekoa eskainiko du arraza profilaren araberako deportazio eta identifikazioen gorakada salatzeko. Ekonomia kontuetan, etxeko eta zaintzako langileen nazioarteko eguna dela eta hainbat elkartek elkarretaratzea egingo dute Iruñan eta Bilbon, bestalde pentsiodunek agerraldia egingo dute Gasteizko Legebiltzarraren aurrean mobilizazio berriak iragartzeko. Esteilasek ere agerraldia egingo du Iruñan bitarteko irakasleen inguruan eta Mikel Jauregi sailburuak gel adimendunen proiektu bat aurkeztuko du. Hemendik kanpo Espainiako gobernuak eta gotzainen batzarrak astelehen honetan sinatuko dute Elizan sexu abusuak jasan dituzten biktimei eta herriaren defendatzaileari kalte ordainak emateko protokoloa eta gainera Global Sumut flotilak 2026ko udaberriko misio berria aurkeztuko du Donostian Euskal Herriko 15 kideren partaidetzarekin. Kultura aurreikuspenak bete-beteak datozkigu gaurkoan, ETB3 ez itxi izenpean prentsaurrekoa deitu dute hainbat eragilek Donostiako teila fabrikan, Bilboko EITB-ren egoitzan Euskal Folk musika talde batek inoiz antolatu duen ikuskizunik handiena hala esan dute, aurkeztuko du Korrontzik, Idoia Fraile Karranoaren Luma liburua Donostiako elkarren eta Asun Balzola Elortza koloreekin pentsatzen zuen eskatoa liburuaren aurkezpena ere egingo dute gaur. Karle eta Arropa Fabrika familia ikuskizunaren aurkezpena ere izango da BBK aretoan eta amaitzeko 2026 honetako ura bere bidean hartuko dute izpide Campos Elíseos antzokian. Badia egongo era. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pei. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez Zaloa badugu nabarmentzeko jazoeraren bat? Aparteko arazorik ez errepidetan, Pegi. Eguraldiari dagokienez, esango dugu temperatura freskoak dauzkagula Euskal Herrian goiz honetan. Une honetan Bilbon 8 gradu dauzkagu, Donostian Gasteizen berriz 5 gradu, Iruñan 6 gradu, Donibane Garazin 5 gradu, Maulen ere 5 gradu, Baionan esango dugu 7 gradu, Tuteran berriz 7 gradu eta Donostian aldiz 10 gradu. Temperatura freskoak Euskal Herria lainotua da astelehen goiz honetan, xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Asteari ekiteko ere eguraldi kaskarrarekin jarraituko dugu. Goizean zerua estalirik agertuko da Kantauri Arxuri aldean eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu. Ez da euri askorik espero, baina tarteka bustiko du eta jada goizean goizetik giro busti xamarra nagusituko da. Aldiz lurraldaren egoixuri aldean, Araba eta Nafarroa erdi eta egoan, nahiko ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Baina arratsaldean egoerak okerrera egingo du,
Kantauriar itxurialdean zaparradak sarriago botako ditu eta mardulauak izango dira, bereziki ekialdean, beraz arratsaldea euritsua izango da. Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira eta bertan ere bustiko du. Aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean orokorrean behintzat ateri eutsiko dio. Ipar haizea ibiliko da, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada zakarrekin kostaldean eta Ebro bailaran temperatura minimoek eta maksimoek hori bai zertxoait gora egingo dute, minimoak 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, eta oraindik bereziki Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan, altu xamarroen txoko batzuetan izotz pixka bat izango da. Aldiz, maksimoak Kantauriar isurialdean 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurialdean 6 eta 14 gradu bitartean temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Nafarroa hegoaldean, eta honekin goiz partean elur maila 1000 metroren buelta kokatuko da, baina arratsalde partean gora egingo du. Informazioaren aria. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8etan, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-99 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Goizeko 9:09 Euskararen telefonoan jasotako intzidentziak oinarri, 2025ko hizkuntza eskubideen egoera aurkeztu du behatokiak. Kexuen aurrean ez erantzutea edo bestelako lehentasunak daudela esatea larritasunaren isla da. Aipatu dute eta hizkuntza eskubideen urraketez jabetzera eta antolatzera deitu dute gizartea. Behatokiak adierazi duenez, Euskal Hirigune Elkargoa Lakuako gobernua eta Nafarroako gobernuaren kasuetan herritarrek berariaz informazio eta tramiteak euskaraz nahi dituztela adierazi behar izaten dute. Oraindik ere, zenbait egin lanpostu publikotan euskararen ezagutza ez izateak zerbitzua bera ez ezik sistema osoak ere euskaraz funtzionatzeko izan behar lukeen gaitasuna oztopatzen du. Azpikontratatutako zerbitzuetan berriz hizkuntza bete beharrekiko klausulak falta dira edo ez betetzeak kontrolatzeko mekanismoak. Agurne Gaubeka behatokiko zuzendaria dugu gaur estudiotan, egunon? Kaixo bai, egunon. Korrika amaitu berritan gutxineko hizkuntza eskakizuna Euskal Herri euskalduna izatea dela oihukatu zen atzo. Hizkuntza eskubideen egoerarekiko zein puntutan da aldarrikapen hau? Bueno, tamalez, aurten behatokiak 25 urte beteko ditu, eta urte guzti hauetan ikusi izan duguna da ez, hizkuntza eskubideen defentsa aldarrikatu dugula kalean, hainbat eremutan, instituzioetan, baina ezer gutxi aurreratu dela, eta gainera ez, atzera pausoak ere ikusi izan ditugula ez, korrikako mezuan bertan aipatzen da, euskararen komunitatea gorputz bakar bat garela, lege eta errealitate ezberdinak pairatzen ditugu, baina uste dugu funtzean, zapalkuntza berdina pairatzen dugula eta egoera oso antzekoak pairatzen ditugula, eta hori da aurten ere txostenak erakutsi diguna. Zehazki guztira, 994 intzidentzia jaso dira 2025 urtean. Nolako balantzea egiten duzu, zein da honek uzten duena ozaporea? Guretzat
intzidentziak kopuruetatik arago, ez, azkenean, horiek faktore ezberdinengatik batzutan herritarrak ahaldunduago edo gutxiago sentitzen direlako, ez, kopuru horietatik arago, badago hausnarketa bat egin beharra, ez, eta da, edukietan arreta jartzea, hor dauden kexetan. Adibidez, herritarrek ez, 984 intzidentzia horietatik 976 inguru sektore publikoari dagozkionak dira. Herritarrek ikusten dute gainera eremu batzutan, nolabait lege bete behar batzuk badaudela, eskubide batzuk aitortzen zaizkiela, baina nolabait berme falta dagola, ez? Hau da, ezer gutxitarako balio duela esatea herritarrak euskara erabiltzeko erabili behar duela, euskara erabiltzeko aukera baduela, gero hori bermatzen ez bazaio, ez? Eta, da bestalde ere, nik uste dut beste hausnarketa bat egin behar dena da eremu sozioekonomikoari dagokionez. 123 izan dira kexen artean jaso ditugunak, eremu sozioekonomikoari dagozkionak, baina egia da, herritarrak ez direla ahaldun sentitzen, espazio pribatuan euskarazko hori zerbitzuak edo kontsumo gaiak eskatzeko, ez? Eta horreren ikuste dut, araugintza aldetik hausnarketa bat egin beharra dagoela. Gustatuko litzaidake aipatu duzun horretan sakontzea, hor bereziki herritarrak sentitu dezake akaso publikoa denan, hor eragiteko gaitasun bat izan dezakela, pribatuak dakarren berariazko bereizgarri hoiengatikan, halako esku hartze bat egiteko gaitasuna akaso ez ezagunagoa da guretzat, baina enpresa pribatu batek nolako behar izanak dauzka bezeroa hartatzerakoan eta bezeroak nolako eskubidak eta nolako aldarrikapenak luzatu ditzake, muga edo ezakit nolabait esatearren edo nun egongo litzateke. Kontua da, lege bete beharrei dagokionean Euskal Herrian oso realitate ezberdinak ditugula, baina orokorrean esango genuke, urte guzti hauetan sustapenari begirako neurriak hartu direla, baino ez lege bete behar zehatzak. Hau da, kontsumitzaile eta erabiltzaile bezala, enpresekoa dituzte bete behar batzuk. Eta hizkuntzarekiko ere uste dugu, hala eduki beharko lituzketela, eta tamalez ez dituzte. Euskal Autonomia Erkidegoko araudiak bai ezartzen ditu, adibidez kate handi edo enpresa handiekiko bete behar gutxi batzuk ezartzen ditu, baina horiek ere ikusten ditugu ez direla betetzen, beste eskubide batzuk ez bezala, ez betetzen aurrean, ez dagoelako ondoriorik enpresa hoientzat, eta guretzat oso deigarri izaten da, espazio pribatuan tramitatzen ditugun kexa guzti hoien aurrean, enpresek ematen dizkiguten erantzunak, ez? Eta erantzun horietan nabarmenena izaten da lege bete beharrik ez dutela edo legeak ez diela berariaz, ez? Adibidez, bezero horri euskarazko arreta ematearekiko lege bete behar zehatzik ez dagoela, edo beraien enpresa ez dela salerandikoa, eta horrelakoak, ez? Orduan, ikusten dugu ere nolako indarra izan dezaken, araudingintza sendo bat planteatzea espazio pribatuan ere, ez? Eta nik uste dut, herritarrak beharrezko ikusten duela, ze azkenean, badoa hainbat, kontsumitzaile bezala, edo bezero bezala, badoa informazioa eskatzera, badoa zerbait kontsumitzera, eta hor ikusten du, euskara erabiltzeko ze zailtasunak dituen, eta askotan gainera, ze erantzun eskasa jasotzen dituen, ez? Hor ikusiko dugu zer gertatzen den ere, orain Madrilen, alderdi batzuk planteatu dute, ez? Bezeroei arreta emateko hizkuntzarekiko bete behar batzuk ezartzea enpresei, eta horrek ere, ikusiko dugu ze bide jarraitzen duen, baino aurtengo kexek ere argi ikusi dute, espazio pribatuan euskara erabiltzeko zailtasun latzak daudela bai. Burura etorri zait orain baita ere, gertatu zela 2025 urte honetan, Nafarroako Foru Poliziarengatik jaso zenuten erantzunetako bat ere izan zela Manzanas traigo archivamos delakoa. Horrek nolako ibilbide izan du? Erantzun horri dagokionez nola bukatu da kasua?
Bai, azkenean, uste dut guk pairatu genuen zerbait dela, baina uste dut herritarrek askotan pairatzen dutela, ez? Tinko mantetzen garen bakoitzean euskara erabili nahi dugula esan, ez? Ze gogoratu behar dugu foruzainak, foruzaingoak 3 alditan eskatu zigula gaztelania erabiltzeko, eta guk esan genion ez, euskara erabiltzeko eskubidea genuela, horren aurrean ez, zer antzun jasotzen ditugun, ez? Eta kasu honetan manzanaz traigo hori eta kasua artxibatu ziguten, gainera legeak esaten duenaren kontra, eta hor Nafarroko parlamentuan ere, eta eztabaida izan zen, eta badirudiez denak ados zeudela gaizki egin zuela foruzaingoko arduradun horrek, baina horren aurrean zen neurri hartu diren, ez? Eta iruditzen zaigu benetan barregarria izan dela, edo guri aurpegira barre egitea izan dela pixka bat, erantzun digute foruzaingoko komunikazio taldean lanpostu bat jarriko dutela euskararen ezagutza duena. Ikusiko dugu, horrek ere ze bide ekartzen duen, baina oraingoz ere ikusi dugu, neurri batzuk hartu dituztela Twitterren, sare sozialetan, euskara erabiltzerakoan, baino egunerakoan jarraitzen dugula berdin, ez? Eta da, langile bakar bat egoteak, ez duela zerbitzua euskaraz behar bezala bermatzen. Eta hor nahi dugu azkenean fokua jarri, ez, bermeetan. Azpimarratu duzu ere, 2025ean herritarrek euskararen telefonoa erabiltzeko izan duten determinazioari esker, hainbat aldaketa lortu direla. Zeintzu dira hauek? Bai, guretzat aldaketak batzuk txikiagoak izan dira, beste batzuk handiagoak, baina, orokorrean hainbat aldaketa izan dira euskararen presentziari dagokionean ere, lortu izan dugu ere, enpresa ezberdinek ere, dituzten lege bete behar gutxi hoiek ere, batzuetan, betetzea lortu izan da, gero, lortu izan dugu ere, instituzio batzuk, edo, udal batzuetan ere, nolabaiteko ez betetzen aurrean neurriak hartzea, eta herritarrei zerbitzu hori euskaraz bermatzeko, ez, neurriak hartzea langileen artean, baina, gero ere badugu bestaldea, ez, eta da batzuetan neurriak hartzen direla, neurri gutxi batzuk hartzen dira, eta horiek epaitegietan bukatzen dutela, ez. Orduan, hor ere oldarraldia hor dugu, eta hori ere, erakusten dute gure kexek, ez, aurrera pauso txiki bakoitzaren aurrean nolako jarrerak izaten diren, eta orokorrean gizartearen aldetik, baino bai, zehazki alderdi eta da pertsona batzuen aldetik, ez. Baitare zehazki gertatzen da ere halako egoera bat bizi ostean pertsona batek estres linguistikoa bizi dezakeela. Kalte hori nola konpentsatu beharko litzaioken aurreikusi izan da noizbait? Ez. Eta egia da, badibidez, osasungintzaren eremuan asko kezkatzen gaituen gai batela. Jar dezagun Osakidetzaren adibidea, Osakidetzan herritarrak badu euskarazko harremana eskatzeko eskubidea. Baino zer gertatzen da eskubide hori bermatzen ezaionean? Azken urteetan, eta ikusten da, 2025ko adibideetan norbait, gure txostenean sartzen bada ere, ematen diren erantzunetan, hainbatetan aipatzen da, sentitzen dugu herritarra laidotua sentitu izana, ez? Eta hor geratzen da. Izan dut genuen 2025ean kasu bat zehazki, oso larria, pertsona batena hiltzear zegoena Osakidetzan, eta bere familiak eskatu zuen hilko zela medikuak euskaraz komunikatzea, eta ikusi izan dugu hori ere ukatu egin zitzaiola momentu horretan, eta Osakidetzak argudiatzen zuen, antolaketa arazoengatik edo bestelakoengatik izan zela, ez? Pertsona horri nola konpentsatzen zaio hori? Eta ze larritasun eraman dezake, ez, osasungintzako zerbitzu batean pertsona bati euskarazko arreta edo horrelako momentu batean, ez, bere hizkuntzan komunikatzeko eskubidea urratzeak, ez. Hori, osasungintzako adibidea jarri dut, baino beste hainbatetan ere administrazioak erantzuten duenean, sentitzen dugu hori aipatzen du, baino hor geratzen da. Ze beste neurri planteatzen ditu administrazioak
herritar horri eragin dion kaltea edo bermatu ez dion eskubide hori benetan bermatzen hasteko. Akaso ez dakit neurtu beharko litzateke ere agian estres linguistiko horrek euskal hiztunarengan nolako eraginak izan ditzaken edo burura etortzen zaidan beste kasuistika bat izan daiteke, pertsona bat euskara ikasten dabilena, aleginetan baldin bada, horre estres linguistikoa ere eragiten baldin bazaio, bere irten biderik errazena, saiakera horiek albo batera uztea izan daiteke. Horre estres linguistikoaren ondorioz gal daitezke euskaldunak? Bai, guretzat argi eta garbi, eta askotan gurera jotzen duten herritar askok hori izaten dute, ez? Euskara erabiltzeko determinazioa hartuta horrelako egoeren aurrean, eta bueno, egoera batzuk aipatu ditut, baina beste asko ere zor daitezke, eta askotan ez, gizarte honetan zenolako askartasunez egin behar ditugun tramiteak eta papeleoak, eta ez, eta horien aurrean euskaraz egiteko bermerik ez badugu, urrengoan ohiturak ere markatzen ari gara, eta urrengoan herritar askok zuzenen gaztelaniaz edo frantsesez egiteko autua hartzen dute, ez? Eta hor dugu adibidez justiziaren eremua eta adibide argia. Nork jotzen du gaur egun justiziara euskaraz? Orain Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, Eusko Jaurlaritzak eskumenak eskuratuta ditu, baina inor gutxik jotzen du euskaraz justiziara, badakielako zer nolako oztopoak dituen, epai eta magistratuak hor ditugu inolako euskararen ezagutzari gabe, itzultzaileak erabili behar dira, gainera euskaraz egiteak askotan epe luzatzea ekartzen du, orduan bai, hizkuntza ohiturak ere markatzen ari gara, egiten ari garen edo ez garen hizkuntza politikaren arabera noski. Oldarraldiaren bueltan ere aldarrikatu izan da euskarak zer nolako egoera bizi duen eta horren bueltako egokitzapenak egin behar direla. Zentzua dauka honek euskaldunarekiko, zergaitik hartzen dau justutzat? Erabat, uste dugu azken urtetan egin diren hizkuntza politika guztiak eta hartu diren neurri guztiak hiztun kopuruaren arabera edo ez egungo hiztun kopuruaren arabera edo portzentai batzun arabera hartu direla, eta hori esango genuke hizkuntza eskubideak ez dakigu zergatik merkatu arauetara moldatzeko planteatzen ari diren, eta guk beti izan dugu euskara erabiltzeko eskubidea baduzu edozein espaziotan, zuk ezin duzu kontrolatu euskara erabiliko duen pertsona hori zein unetan eta zein zerbitzutan edo zein lurraldetan edo zein herritan agertuko den. Beraz, ez du inongo zentzuri, gainera gaur egun adibidez zerbitzu publikoak nahiko homogenizatuta, nahiko telematiko ditugun unean, hizkuntza politikak egitea, Barakaldon dagoen hiztun kopuruaren arabera edo Azpeitian dagoen hiztun kopuruaren arabera. Eskubidea denek bardina badute, neurriak ere horri begira, berme horri begira hartu beharko dira, ez? Eta badirudi batzuk tematzen direla portzentai batzuen araberako hizkuntza politikak egiten, ez? Eta horrek uste dugu guretzat pertsonen arteko berdintasunaren ukazio sistematikoa duela atzean, ez? Bestalde, askotan gure gizartean gorroto egoeraren bat sortzen denean, eragile ezberdinek, tartean adibideak jartzerren, eragile feministek protokoloak badituzte, LGTBI plus fobia kasuetan ere izaten dira, erantzuteko protokoloak, euskarari dagokienez jazoera euskara foboak egoten direnean egon beharko luke, honi erantzuteko protokolo bat? Ulertzen dugu, baietz, ez? Baina oso saia izaten da. Batik bat gizartean oraindik orain, euskara erabiltzea edo euskaraz bizi nahi izatea, espazio batzuetan kapritxo bat bezala edo kalifikatua dagolako, ez? Eta betiko erantzuna herritar askotan jasotzen dutena, ez? Frantsesa badakizu edo gaztelania badakizu, zergatik tematzen zara euskara erabiltzera, ez? Orduan, badirudi guk ere hamarkadetan ez hori barneratua izan dugula, eta askotan
kostatzen zaigu, ez? Guk ere nolabait indar hori hartzea, horrelako protokolo bat zehaztea, ze bueno, erantzunak jasotzen direnak, ez dira berdinak izaten, adibidez eraso matxista baten aurrean, edo hizkuntzarekiko eraso baten aurrean, ez? Esan genezake, egun gizartean gai honek ere, gai honi ere tamalez garrantzia ezberdina ematen zaiola, eta funtsean, bueno, badago zerbait, lehen esan dudana, ez? Atzean kontzeptu berdinak daude, eta da, pertsonen arteko berdintasuna, ez? Bueno, hizkuntza sari gara, baina hizkuntzaren atzean pertsonak daude, ez? Eta ez da hizkuntzen arteko berdintasuna, baizik eta pertsonen artekoa, eta pertsonen aitortza berdintasuna. Bestalde ere, jakine dugu, egoera hauek administrazio publikora eramaterako unean, jasotzen zein da, jasoi duzuen erantzuna? Bueno, batetik, esango genuk ere administrazioen arabera erantzun ezberdina jasotzen ditugula, ez? Kuriosua da, baina, administrazio batzuen aldetik erantzun eza ere jasotzen dugu, da uste dugu hori ere, tratatzekoa eta deigarria dela, ze batzuk dira erantzun txarrak edo kaskarrak, baina bestetik ez erantzutea ere bada seinale, ez? Hizkuntza eskubideekiko ze aitortza duen zure administrazioak, ez? Eta horra aipatuko genuke, Ipar Euskal Herriko instituzio batzuk, edo adibidez Nafarroko gobernuko departamentu batzuk ere, nahiko deigarriak dira, baina baita Euskal Autonomia Erkidegoan ere, ez? Non legea arauak gehien babesten gaituen ere, ikusten dugu nolatan administrazio batzutatik jasotzen ditugun erantzunak, edo hori ez erantzuteak ere, nolako aitortza ematen dien eta nolako garrantzia ematen dien urraketei, ez? Xehetasun guzti hauekin geldituko era, Agurne Gaubeka abiatokiko zuzendaria, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Goitzeko 9:30 izan daitezen minutu bat besterik ez, partekatuko ditugu elkarrizketan aipaturiko elementu ezberdinak, Patxi eta Begoñaren laguntzaz, eta horre aipatzen zuen, azken erantzunetan Agurne Gaubekak, esaterako barneratua dugula, zaila izaten dela, indar hartzea, halako egoera baten bueltan, pixkat, iesan aldarrikapenerako edo gure eskubidak bermatzeko, ematen du batzuetan kaso umezurtz gaudela, bestelako indar bat egin behar delako, bizi dugun egoera kaskar hori salatzeko, Begoña? Oso interesgarria elkarrizketa. Da, pista batzuk zabaltzen ditu, ez? Egia da, egoera ez da ona, eta saioa hasi gara, ez da, korrikaren postakozuna eta zenbat pertsona eta, baina egoera gero eguneroko bizitzan egia da gogorra dela eta kezkagarria ere, beste aldetik, ez? Ze indar asko da hori kontra, ez? Nik uste dut hor beharrezkoa dela norberaren jastizio bat, ez norberaren indarrez hartzea, batzutan zaila da, eta da noi gertatzen zaizkigu gauza asko, ez da egunerokoan, baina eske aurre egin behar diogu, ez? Beitu, ni nabil urte denbora dexente, Bizkaiko autobusetan ematen duten mezu bat aldatu nahian. Eta ibili naiz leku batetik bestea. Puntu bakarrik behatokia falta zait, ez? Adibidez, onartzea, esaten dutela zenbat gildigunek, ez da izenak, eta lorategi, adibidez, iragartzen duenean lorategi esaten dute. O landa berde denean, o itxasbeji olakuek, ez? Eta egunerokoan, ez? Eta ne hor nau burugogor lortu arte. Osea, inkluso euskaltzen diakin da, etxituta ere euskaltzen dian horrekin, ez? Baina ez dugu besterik. Gure hizkuntza minorizata da, hori argi eduki behar dugu, eta borroka da egunerokoa.
Tristia da, zenbait eguneroko horretan justiziakoa apuntatzen zuen egia da. Sosaia da, zehorratzian badago, abogaduk, notariok, epailek eta barrekoak, Bueno, baina hau da karrera de fondo bat, eta hor egon behar gara. Interesa piztu nau aipatu duzun kasu hori, erantzun formala edo jaso duzu erantzun formalen bat edo zer esan dizute? Ez, eta behin eta berriro nau, eta ziurtatzen dizut bide asko jorratu ditu dela, baina asko, baina, bueno, hor nabil, eta lortuko dute, hori seguru. Osea, zelorategi entzutea, osea, bueno, eta ez dakito beste asko, lotxagarria, bueno, olakoak egin behar dira, eta hori tonteria bada, ez da kontuan hartzen badugu, beste berak adibidez Gaubeka Andreak komentau duenak, hori osasun dala, olako hori jarri duen adibide gogor hori, bueno, baina egin behar da olakoak. Baina erantzunik ez, dazkenian esate dizute badala, ez dakize hori mezu hartzen dala, ez dakize antenako, bueno, en fin, lotxagarria da, ez da, eta esate dizut, hau, tonteria ez da, baina tonteria, ez, kontuan harturi zen nolako beste garrantzia handia dutenak. Baina edozein kasutan ezin dugu, edozein naz eta eraso handia txikia, aurre egin behar diogu. Bai, akaso informatikari bat beharko genuke, baina berez teorikoki edozein grabaziozko euskarazko lokuzioak egitea kontu aski errexera eta behar baduzu gure laguntza hemen gaude. Patxi, zure kasuan, nola ikusten duzu egoera eta aipatzen genbiltzan eginal hoiek hartu beharko batek bere bizkarrean hartu beharreko eginala hoiek nola ikusten dituzu? Benetan sortzen didate izugarrizko samina eta behatokiak badera mazki 25 urte okerrez banago salatzen eta egunero borrokatzen eta hor daude persona batzuk besteak beste zuk elkarrizketatu duzuna eta Petriati, Andrea eta lan hori egiten. Eta lan benetan eskergarria da, eskertu beharrekoa da, eta oso garrantzitsua da. Baina, euskarak hizkuntza zapaldua izaten jarraitzen du, eta zapaldua ez izateko jarri beharko litzateke beste hizkuntza ofizialen parean. Orain gertatzen ari dena, azkeneko 3 edo 4 urte hauetan gertatzen ari dena da, Euskal Erkidegoko epaitegiak eta baita ere Madrileko epaitegi gorena eta konstituzionala jakina haien guardasolaren azpian, esaten den bezala aterkipean egiten dutelako Euskal Erkidego Autonomoko epaitegiak. Orain egiten ari dena da, orain dela 40 urte baino gehiago, Nafarroan egiten ari zirena. Eta Nafarroan jarraitzen dute ere epaitegiak lan hori egiten. Eta epaitegiek egiten duten lan hori, nere ustez, eta zuzenean esan behar da gainera, justiziaren kontrakoa da. Zeren eta hizkuntza eskubideak nortasunarekin daukate zer ikusia eta beraz giza eskubideak dira, eta giza eskubideak dira zapatzen direnak. Orain, azkenekoz Nafarroan atera den sententzia sentidu honetan, Nafarroako epaitegi gorenekoa zen, herrialde entzutegikoa, audientzia provinzialekoa alegia zen, eta da, Lizarra Estelan, kulturari buruzko kargu batean, euskara baloratzea ukatu duena. Eta momentu honetan ikusi behar dugu, Lizarra, hiri bezala edo herri bezala kontuan hartuta, 10.000 bizi lagun ditu. Eta 10.000 horietatik, ia 3.000 euskaraz dakitenak edo euskara nolabait erabiltzen dutenak dira. Baina gainera,
ekitaldi eta ekintza kulturaletatik erdiak baino gehiago, hasi publikazioetatik eta beste guztietara iritsiz, euskararekin zerikusia edo euskara barneratu dutenak dira. Eta nola olako herri batean ez da aintzat hartu behar euskaraz jakitea ateratzen den kargu publiko batean? Hori da, ez da kasu bakarra, kasu horretatik asko ikusi beharko genituzke, esan da sendakuntzakoa, esan beharko litzateke poliziaren arlokoa, esan beharko litzateke justiziaren arlokoa, eta bat eta beste. Esan beharra dago, askotan begiratzen dugula administrazio ejekutiboak edo ekintzaileak egiten dituzten gora berei eta esate baterako Torrealdaik eta argitaratu zituzten euskararen kontrako liburu guztiaiek dira administrazioari buruzkoak, alegia zer esan zuen gobernadore zibil batek, zer esan zuten poliziek eta bat eta beste. Baina epaitegiek egiten dutena, eta nik oso hurbiletik ikusten dut hori, izugarri larria da. Eta euskararen zapalkuntza horretan administrazio orokorrarekin eta aginteekin batera parte hartzen du. Beraz, bi hizkuntzak berdinak ez diren bitartean, ezin daiteke koofizialitatea hitz egin. Eta hori da mahai gainean jarri beharko dena, eta behatokiak bere ikerketa eta bere argitalpen hoiekin izugarrizko lana egin du hori guztia azaldu ahal izateko eta azaldu beharrekoa den eina jakitera emateko. Baina, bene-benetan, samingarria da gure hizkuntzarekin gertatzen dena eta gure hizkuntzaren zapalkuntza deitu beharra dago eta behin eta berriro errepikatu beharra dago zapalkuntza delako egiten duten euskararekin eta horreri nolabait buelta edo iraulia ematen asmatu beharko genuke herri bezala. Eta hori da baita ere korrikaren biharamun honetan burura etortzen zaidan pentsaera bat, bai. Eta ezakit aipatzen zenuen aferaren zentzurik juridikoena, baina Agurne Gaubekak azaltzen zigun euskararen bueltako urraketa hauen baitan dagoen elementu ere badela pertsonok daukagun berdintasun kontu bat badela. Giza eskubide bat da. Eta hori nun egin dezakegu horri buruzko reklamazio bat? Nik uste dut reklamazio hori, zapalkuntza hori, politikoa dela, politiko peto-petoa da, euskara politikoki zapaltzen da, eta bilatu bat zaizkio, aterapide politikoak. Askotan esaten digute, euskararekin politika egiten ari zerate, ez? Euskararekin politika egiten dute, zapalkuntza egiten dutenek. Eta zapalkuntza horren kontra, jokabide politikoak egin behar dira. Oso garrantzitsua da, teorikoki, baina gero praktikara ere pasatuko da, oso garrantzitsua da Europa mailan jokatzen ari den, parlamentu Europarrerako, jokatzen ari den apustu hori. Euskara izatea Europar batasuneko 19 hizkuntza dauden tokian, beste bat gehiago, katalana bezala edo galiziera bezala. Gogoan izan behar da, katalanez hitz egiten dutena, katalaneraz mintzatzen direnak, Europan badirela modu batera kontatu ezkero 26 milioi persona, beste modu batera kontatu ezkero 17 milioi persona. 17 edo 26 milioi persona. Eta ez da ofiziala. Maltesa berriz, Maltako hizkuntza 200.000 personek edo 150.000 personek edo olako zerbait mintzatzen dute. Eta hori Europan ofiziala da zergatik. Maltak estatua duelako. Ondorioa zein izango litzateke? Txilardegik esango luken bezala. Ezinbestekoa da independentzia aldarrikatzea, ez da? Zeren eta hor bertan ikusten duzu. Katalanerak duen tratamentua eta euskarari dagokionez berdin esan beharko genuke. Hizkuntzen berdintasun hori irabaztea Europan izugarri garrantzitsua izango litzateke gero Europan ere lortu alizateko. Baina
ez dago beste biderik. Euskarari egiten zaion zapalkuntza politikoa da. Eta hori da, nolabait irauli behar dena. Eta hori iraultzeko jakina, erabili behar dira ere jokabide politikoak. Jokabide politikoiak azkenean personei askatasuna eman behar diote, baina askatasuna behar du pertsonena. Eta personenak dira hiritarrak. Lizarrako adibidea oso erresa da. Lizarran sartu aldaiteke norbait kulturako funtzionarioa izatera, espainola jakin gabe, espainolako ortografia ongi erabiltzen jakin gabe, eta Espainiako hizkuntza eta ortografia diren hoiek eskatzea norbaiteri gaizki duritzen atzaio, edo ez balirake eskatuko, ez alitzateke jokabide politikoa bezala hartuko. Espainola exigitzen den bezalaxe, baita ere euskara exigitu beharko luke. Persona guzti horiei arreta eta eman ahal izateko. Goizeko 10:00 gutxitara bidean ere bestelako kontu batean murgildu beharra dugu. Pasaden astean zehazki salatu egin zuten Iker Arana zauritu zuten poliziaren buruzagiaren deklarazioa eskatu baitzutela akusazioaren bitartez, hain zuzen honi buruzko xehetasun berriak jaso asmotan Zaloa. Uste dute Aranak jasotako tiroaren jatorria tiro agindu eman zuen ertzainan dagoela, izan ere Iker Aranak berak salatu izan du poliziek frogak ezkutatu zabilera eta gezurretan dabiltzala uneoro. Justizia Aranarentzat plataformak aldarrikatu du ertzaintzaren dispositiboaren helburua Etxarriko gaztetxearen desalojoaren aurka protestan zebiltzanak pertsonak bortizki erreprimitzea izan zela. Telefonoaren bestaldean da Iker Arana bera, egunon? Egunon. Tiro agindua eman zuen ertzainak nolako ardurak izan ditzake zure kasuan, zeintzuk dira dauzkazuen aurreikuspenak? Eske justo kontu hori nire abokatuak darama, eta horren inguruan ezin dezakete gauza handirik esan momentu honetan, baina bera da ez dakit nola esan, el responsable. Bere aginduan zeuden ertzainak ez zituzten ez kamarak aktibatutak eraman, egin zuten tiro nahi zutenean, ez dakit nork agindu zieten, eske ez dut, desastre handi bat bezala ikusten dut guzti hori. Badira hainbat hilabete ere, azkeneko elkarrizketatu genizula, orduz geroztikan kasuan egon dira berritasunik, edo zein da une honetan prozesuaren momentua? Oraindik ez dira ez da nire testigoak deklaratxera joan, maiatzak inguru edo holan, joan behar dira, urte bat eta gero ja pasatuta, dakit, agian jaztu zai ez egertatu zen edo holan. Baina, da hori, itxaroten, eta deklaratxera joan ziren ertzaina investigatuaren hori testigoak bebai, eta beraren moduan bebai gezur piloak izan zituzten, ze horiek bebai, zu testigo moduan baldin bazoaz deklaratxera, ezin dituzu gezurrik esan. Nik adibidez gezurrak esaten baditu, gero izun bat edo zer pasotzen dugu. Hauek, gezurrak esaten dituzte, eta ez dakit, ez ebez gertatzen bez. Bestalde, harremanik izan duzu, segurtasun sailarekin? Ez, inola. Harremanetan jarri nirekin, edo saiatu nirekin jartzen, edo zebez, ez dute zebez egin. Eta gustatuko litzizuke? Eta galdetxeko ea zelan nagoen, zelan eramaten ari nagoen kasu hau, zer darako, ez dira jarri harremanetan nirekin. Eta gustatuko litzaizuke? Ez letxateke txarto egongo, egia esan da. Ez dakit. Ni zeo zer egiten badin badut txarto, nik irakaslea naiz, bai. Eta, nik lan egiten dut, saiatzen naiz beti, hoberena egiten, baina, beti ez dugu dena primeran egiten, da, eta batzuetan, ez dakit, barkamenak eskatu behar dituzu, edo zeo zer egin behar baduzu, niri zait, arra iruditzen, baina jende hau da zure ez dakit, zure arroputxak dira, edo ez dakit, ez dut ulertzen ez ebez. Horre, aipatzen zenuen, gezurraren kontua, ez dakit, zuek nabaritu izan duzu edo
ezakite testigantzak ematerako garaian, bestelako kontuak aipatzen dituztela ertzainek? Ez dut ondo ulertu galdera hau. Bai, ez naiz ongi azaldu, barkatu Iker. Aipatzen nuen, ertzain horiek euren testigantzak eman dituztenean, aipatzen dituzte akaso gertatu ez ziren kontuak edo bestelako modu batean gertatu izan ziren gauzak? Bai, totalmente. Esaten zuten hori, haiek beldurra sentitu zutela, ze auzoko jende guztia geuden hor botila, kristalesko botilak botatzen haiei, eta hori da, haiek beldurra sentitu zutela, eta horregaitik tiro egin zutela. Eta ezken bideoan ikusten da argi eta garbi, ez zuela inork botilarik bota, dena super tranquil zegoen, eta haiek hasi ziren. Tiro egiten, eta, askotan egiten duten bezala. Beraiek hasten dituzte istiluak. Jendea lasai dago, haiek tiro egiten dute, beste tiro bat, gero jendea, ez dakit, haien kontra doa, eta gatazkat hasten dira. Eta beti jartzen da, leku guztietan, gazteak izan dira, baina askotan ez, da holan izaten. Eta hori asko kontrolatu behar da. Eta hori, eta kamen inguruan, bodikamen inguruan, ez dute zebe zulertu, hori. Zan nuena aurreko astean, pretxaurrekoan, Eusko Jaurlaritza 2 milioi euro gastatu zituela, orain dela pare bat urte edo holan, ez dituzte aktibatutak eramaten. Eta gainera kamera horiek ikustea da ezinezkoa. Beraz, ez dakit, zertarako balio dute kamera horiek. Bakarrita haiek protegetzeko edo babesteko, ez dakit nola esan. Esanguratsua ere izan zen, jaso zenuen tiroaren bideo hori argitaratu zen unea. Ez dakit, nolako jartzuna izan du, jaso duzu erreakzioaren bat edo beste? Pila bat jende gainera. Nik hori esan dizudana lehen, nik irakaslea naiz. Bideo agertu baino lehen, jendea entzuten zuen nire bertsioa, baina gaur egun sinestu behar duzu, esaten dizutena, erdia. Eta normala da, Eta hori, gero bideo ikusi zutenean, jaso ditu dala pila bat de mesu, arrazoia zenuen, zelakoak dira, beste behin. Eske oso jebia da niretzako, bertatu zena. Adi, egongo gara. Barkatu, ez da lehenengo aldi, ez da izango azkenengo aldia, zeo zer egiten ez baldin bada. Ze protokoloak saltatzen dituzte, ez zai ezer gertatzen, tiro egiten duten nahi dutenean, ez dut izto bodikamak eramaten, gezurrak esaten dituzte, ez gure epaiaren aurrean gezurrak esaten dituzte eta zai gertatzen, ez dakit. No sé, bere esan didate hori profesionalak direla, eta baina ikusten dut, ez. Egoera honetan esperantzarik daukazu justizian? Espero dut, bai. Baina hori, guk jasandako lortutako bideoagatik edo lan bestela, ez litzatik egongo ez justiziarik, ez epaiketarik, ez deklaraziorik, ez ez, beste behin ere. Eta bideo lortuta, eta espero dugu. Zehala ere hori, kaso arraroak gertatu, ikusi ditugu, behitu horren dela bihazte, Amaiaren kasua artxibatu dutela, eta bideo bat dagoela, ikusten dena, lurrera erortzen dela, ostikada batzu jotzen dituztela, hor lurrean, dagoen moduan. Hala ere, artxibatuta. Zuar Pazosen kasua, 2 aldiz, artxibatuta. 16 urteko mutil bati, tiro bat egin diote, begiak iakendu diote, eta hori artxibatuta. Ez dakit. Sale gratis, guztia. Adi izango gara, Iker Arana, mila esker, gure galderak erantzuteatik goizonetan. Mila esker, zuei. 10 minutu goizeko 10 izan daitezen, ez dakit kexu, Iker Arana ez duelako segurtasun sailaren deirik edo jaso beharko luke, dei bat, behintzat egoera bideratu ahal izateko, Begoña, zer diozu? Ez dute kasua ezagutzen, beraz hor nire erantzuna ezin da izan behin betiako. Nik zalantza bai planteatzen ditut eta zentsu horretan soluzionatu behar direla holako gauzak. Eta harremana hiritarrekin zaindu behar direla ere. Eta zenbait momentutan
zuk esaten zuna, o kontaktu bat, ez, posibilizatzen dutela, nire ustez, gauzak konpondu edo, ez? Baina beste aldetik, eta Patxik gehiago jakingo du honetaz, sumario hor badago eta sekretupeon badaude gauzak, igual ezin, ez, egin pentsatzen da nahi dana, ez? Baina, ez dakit, ez dute sakonki ezagutzen, bakarrik prentsan agertu dana. Baina nik uste harremanak ezinbestekoa direla. Eta, klaro, soluzionatu, ematen du epaitegian, soluzionatuko dela, soluzionatu edo bideratu dela, edozein kasutan argitu behar dira olakoak. Argitu behar, ez da bat ere ona, ez ertzaintzantzako, ez gobernuantzako, ez da, bakizu, gauzak geho interpretatzen dira modu bat edo bestea, eta nik uste azken baten kuestionatzea edo bintzat diferente izan behar da polizia bat kuestionatzea nik uste dut ez dela ona inorentzako. Hor, Patxi, zuri galdera teknikoagoa egingo dizut, aipatzen zuen, Iker Aranak horre lekuko kexu dela, lekukoen aipaturiko beraiek diote gezurretan dabiltzala, hori noski, lekukotasun bat ematen denean, horre epailearen aurrean esan behar da, egia esango dela, eta hala egiten ez baldin bada, gero ondoriak ere egon daitezke, uste duzu ezakit, tor daitekela zerbait alde horretatikan, edo prozeduren bueltako legukotza faltsuen bestelako auziak zabaltzea kontu konplexua da. Bai, hor dagoen ezberdintasuna izaten da beti, inputatuak, alegia akusatua izan du denak, edo salatua denak, ez dauka egia esateko obligaziorik, baina lekukoak bai. Testiguak bai, eta orduan testiguak ez baldin badu egia esaten, orduan delitu bat egiten du, eta hori jazartu diteke, eta segitu daiteke. Eta gainera egin behar da, eta nek uste dut hori izaten dela askotan egia eskuratzeko dolortzeko bidea. Eta horretaz gainera, nik uste dut, zaila izaten dela, askotan, elkar babesten dutelako, horlako erakunde guztien artean, egia bilatzea, legia esaten da, esaera oso arrunta da esatea, medikuek elkar babesten dute, abokatuek elkar babesten dute, ez dakit zeinek poliziek elkar babesten dute, eta hori guztia. Eta hori, ez da gezurra ere izaten, egiaren zati handi bat behintzat badu, baina horren aurrean zailagoa izan da ere, saiatu beharra dago aurrera egiten. Zalantzarik gabe azkeneko kasu honek, garai bateko Rosa Zarraren eta historia haiek guztiak ekartzen dizkigu burura, eta batzuetan urte asko pasatu behar izaten dira, egia bere osotasunean jakin ahal izateko, baina jakiten saiatu beharra dago, oso garrantzitsua da. Horrek ematen duelako gero, nola jokatu behar duten poliziek, nola jokatu behar duten arduradun guzti horiek, horrek erakusten du. Eta horregatikan oso garrantzitsua da egiten ari direna eta saiatzen ari direna, eta nik uste dut, gainera oso onura handikoa izango dela etorkizunean, ertzainek eta poliziek nola jokatu behar duten arautzeko eta eredutzeko. Horre, zehazki hasieran irakurri dugun albisteak nabarmentzen duena da, Iker Arana zauritu zuen poliziaren buruzagiaren deklarazioa eskatu duela akusazioa, pentsatzen dut lekuko gisa izango dela deklarazio hori. Buruzagiak jakina deklaratu behar duela testigu bezala, jakina baietz. Hor kaltea handiak izan du ziren, mutilo neri edo gizon neri egin ziotenarekin. Eta jakina arduradunak deklaratu behar duela, eta erakundeak berak deklaratu behar du, eta han zeuden beste poliziek deklaratu behar dute. Hori dena, ezinbestekoa da, egia nolabait azaldu alizateko. Badiadi, egon beharko dugu kasu honetaz eta datozen berritasunak ere aipatuko ditugu. Patxi Zabaleta eta Begoña Errazti, mila esker, astelehen goiz honetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Agur, Begoña. Patxi, ondo izan. Bai, eskerrik asko. Agur. Ondo izan, Mikote. Agur, Peli, bai.
Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dela. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero, eguerdiko ordu 2:00, Eli Pagolak eta Andoni Rekondok gidatuta, kontatzera noazu, Naiz irratian. Parte hartu Naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larunbatero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Informazioaren aria. Goizeko 10 dira, Espainiako gobernuak estatuko aire eremua itxi die Irango gerrarekin lotutako hegazkinen hegaldiei, Ameriketako estatu batuek eta Israelek bultzaturiko furia epiko operazioaren baitan. Itxaso Leon, egunon? Egunon Peieta, egunon entzule guztiei ere, hainbat hedabide Kastelen honetan aurreratu dutenez eta esekutiboko iturriek Europa Press albiste agentziari baieztatu diotenez, murrizketa horrekin Sánchezen gobernuak Rota eta Moronen base militarrak erabiltzea debekatzeaz gain, Iranen aurkako erasoaldiarekin lotutako hegazkinak airetik egan egiteko aukera ere debekatuko luke. Gogoratu behar da historikoki Bardeako aireko poligonoa ere erabili izan dutela estatu batuetako eta NATOko hegazkinek. Debeku horrek estatuko lurretatik egiten diren aireratzei ez ezik erresuma batuko edo Frantziako basetatik datozen aireontzi militarren hegaldiei ere eragiten die. Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidenteak duela hainbat egun aipatu zuen mehatxu gisa estatu batuar armadak Rota eta Moronen base militarrak eta Hormuzeko itsasartea babesten laguntzen
ari ez diren NATOko gainerako herrialdeetakoak uzteko aukera, Lindsey Graham senataria republikanoak martxoaren 10ean proposatu zuen bezala. Horren aurrean, Margarita Robles Espainiar Defentsa Ministroak adierazi zuen ez duela aurre ikusten estatu batuek Espainiako estatuko base militarretatik erretiratzea, Espainiako gobernuaren jarrera errespetatzeko ere eskatu zuen, edozein gerraren aurka irmoa, argia eta zalantzarik gabekoa dela erantzita. Eta beste kontu bat, Ameriketako estatu batuetako agintariek Errusiako petroliontzi bat Kubako kostaldera iristea ahalbidetuko dute astearte honetan. Washingtonek uhartearen gainean izan duen blokeoa hautsiz. Nicolas Maduro presidentea baitzeko Donald Trumpen administrazioak Venezuelan egindako eskuhartze militarrak Caracasetik Habanarako hidrokarburoen fluxua eten zuenetik jasan dituen itzalaldien ondorioz. Herrialde batek Kubara petrolioa bidali nahi badu ez duela arazorik adierazi du etxezuriko maizterrak igande honetan hedabideen aurrean. We don't mind having somebody get a boatload because they have to survive. It wouldn't bother me. Kubatarrek erregimen txarra eta buruzagi oso txarrak eta ustelak dituztela azpimarratuta, agintari estatubatuarrak uste du ez duela inolako eraginik izango uharteak petrolio kargamentu bat jasotzen duen ala ez. If he wants to do that and if other countries want to do it, it doesn't bother me much. It's not going to have an impact. Cuba's finished. They have a bad regime. They have very bad and corrupt leadership. And whether or not they get a boat of oil, it's not going to matter. Aldi berean, petrolio ontziari sartzen ustea nahiago duela adierazi du dela Errusiakoa, dela beste edozein herrialdetakoa, jendeak berogailua eta aire girotua behar dituelako. I'd prefer letting it in, whether it's Russia or anybody else, because the people need heat and cooling and all of the other things that you need. Estatu Batuetako presidenteak gaineratu du etzaiela xola norbaitek kargamentu bat eramatea biztanleek bizirik irauteko behar dutelako, negoziazioen baitan ulertu behar diren adierazpen batzuetan. Anatoli Kolotkin izeneko ontzi horrek bere biziko energia hornidura eman diezaioke uharteari. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, lasai ditugu orduotan Euskal Errepideak, beraz eguraldiaren iragarpena entzungo dugu Iker Ibarluzaren ahotsean. Asteari ekiteko ere eguraldi kaskarrarekin jarraituko dugu. Goizean zerua estalirik agertuko da Kantauri Arxuri aldean eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu. Ez da euri askorik espero, baina tarteka bustiko du eta jada goizetik giro busti xamarra nagusituko da. Aldiz lurraldaren egoixuri aldean, Araba eta Nafarroa erdi eta egoan, nahiko ateri utziko dio eta giro lasaia izango da. Baina arratsaldean egoerak okerrera egingo du. Kantauri Arxuri aldean zaparradak sarriago botako ditu eta mardulauak izango dira, bereziki ekialdean, beraz arratsaldea euritsua izango da. Araba eta Nafarroa erdialdera ere zaparrada batzuk pasako dira eta bertan ere bustiko du. Aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean orokorrean behintzat ateri eutxiko dio. Ipar haizea ibiliko da, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada zakarrekin kostaldean eta Ebro bailaran temperatura minimoek eta maksimoek hori bai zertxoet gora egingo dute, minimoak 0 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, eta oraindik bereziki Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan, altu xamarroan txoko batzuetan izotz pixka bat izango da. Aldiz, maksimoak Kantauri Arxuri aldean 8 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isuri aldean 6 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak Nafarroa hegoaldean, eta honekin goiz partean elur maila 1000 metroren bueltak kokatuko da, baina arratsalde partean gora egingo du. Guzti hauekin edituko era. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik beti bezala, agurtuko ditu bigarren kafeako kideak Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza egunon. Egunon Pegi. Zer modu zaudete, nola hasi duzu astea? Bueno, niri ordu aldaketak asko eragiten dit eta zombi xamar nago, baina Inigok eta Iunek esaten didate dena gezurra dela. Pegi, dena kontatzen hasita, Goiuri da, ni Mexikotik bueltatu eta 7 orduko ordu aldaketak jelda jasortzea zilegi ez dela uste duen pertsona horietakoa, baina ordubeteko aldaketak bere astean gora jartzen duen horietakoa. Eta hor gaude, borrukan, ez da gizu, ez dago modurik berarekin hau negoziatzeko, baina tira. Hori guztiak enduta, ondo, aste motza daukagu aurretik, eta aste horri ekiteko, korrikaren ajeari begirari ibiliko gara, denok ere, uste dut gaurko, irrati uin gehienetan ere, asko izango dela ez korrikaren inguruan aritzeko, eta guk ere, biztadizua bintzat botako diogu azken egunetan, eta bataz ere, atzo gertatu zenari, oraintxe sartu da gure laborategian Gorka Santesteban, eta gurekin hartuko du kafea,
berak ez daki, baina kaso maite dutak baino gehiago ere beharko dugu berarekin egon, eta aritu bere kulturzaz proiektuaren inguruan, eta bestelakoetaz. Gainera, Juantxo Tabernako Xabirekin ariko gara, joan den astean korrikan bere momentu ederra bizi izan zuen, eta hurbildu gara, Donostiako Aldezarrak nolabait mantentzen duen euskararen gotorleku gastronomiko txiki horretara, eta arekin izango gara hainbat minututan, eta ondoren puri-purian tartea ere osatuko dugu, hainbat proposamen ere baditugu, aste santu hauetan norabaitea joan eta zuekin tableta edo ordenagailua edo eramango baduzue, izan dezazuen zer ikusi. Oso ondo, adi egongo era eta bide batez, zorionak Gorkari. Hori da, emango dizkigu zorionak Gorkari segituan, gurean hementxe eseriko da eta. Eskerrik asko, Peli. Oso ondo, baio, eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, bihar ere bueltan izango era, betiko tenorean. Ondo izan, egun politxe izan, aio? Naiz irratia.